Eta hoi, Arantza Urkarelik, eskualdeko eta Bizkaiko politikaz egingo deusku bere bat. Aurrera. Arratsaldeon guzturia. Agur bero bat, ona bertaratu zareten guztioi, eta nola ez, Emiliak esan duen moduan, agur berezi bat, gaurko honetan gurekin egon ezin diren bizkaitar, ezkertiar eta soberanista guztiei ere, eta tartean preso eta ieslariak. Eta bereziki, bai, atzoko Gasteizko gaztei, hain zuzen, Bizkaian hainbeste urte agintean egon direnak eta egun ertzantza zuzentzen duten horiek, EAJ-koek, jasan ezin duten duintasunaren erakusle bihurtu zutelako Gasteizko Andramari Zuriaren plaza. Kanpaina honetan, orain dela gutxi, Ortuzarrek esan du preso ez soilik hitz egiten duela EH Bilduk. Beraiek ez dute preso ez hitz egiten, ez. Zoritxarrez, beraiek preso hartzen dituzte gazteak, Auzitegi Nazionalak agindupean. Lan politiko egitea zigortzen dute Madrilgo aginduetara jarriz. Gustatuko litzaiguke hurrengo kanpaina batean preso ez hitz egitea, bai, gustatuko litzaiguke, eta horrela egingo dugu. Baina horrela egingo dugu gure artean libre egotea lortzen dugunean, ziur egon. Baina EAJ-koek badakite ez dugula preso ez soilik hitz egiten. Fiskalitateaz hitz egiten dugu. Bizkaian, EH Bilduk esana du, aberastasuna eta fortuna handieneko zerga martxan jarriko dugula. Hain zuzen, gehien duenak gehien ordaindu dezan. Baina hori ez dute gustokoek, EAJ-koek eta ez dute entzun nahi. Eta hitz egiten dugu, enpleguaz eta tokiko garapenaz. Beraiek, nazioarteko enpresei alfombra gorria jarri nahi dieten bitartean, guk ez dugu kanpora begira, ez. Guk bertako inguruari. Bertan dauden beharrei eta aukerei begiratzen diogu guztion artean aurrera egiteko. Zer esango dizuez zuei? Busturialdean lan eta bizi sortu eta parte hartzen duzuen hoi. Zuek oso argi duzue, ez duzuela promesik behar, orain entzuten ditugun hainbeste promesak. Errealitateak behar dituzue. Hainbeste urtetan, Bizkaiko Foru Aldundiak bizkarra eman die zuek egindako proposamenei. Eta horren diote 10.000 lanpostu sortuko dituztela. Eta horrein arte zer egon dira egiten. Hor egon dira, agintean. Bizkaian daukagu langabezitasarik handiena. Beraiei esker. Beraien politikei esker. Eta horrela jarraitu nahi dute zoritxarrez. Horrein, kanpaina honetan ere, irakurri dut, etxera ailegatu zait ez dakizuei, baina niri ailegatu zait EAJ-aren tritikoa. Eta begiratu dut zer proposatzen dute Bizkaikoentzat, eta badakizue zer proposatzen dute eskualderentzat. Arreta integral bat emateko leihatila bat jarriko dutela eskualde ezberdinetan. Benetan lotsagarria, ez dute ezer ulertu. Kontua ez da leihatila bat, kontua ez da eskualdeen garapena ezin dela planteatu leihatila batetik ez da bulego batetik, baina hori da beraiek egiten dute dara, beraien politikak diseinatzen dira bulego itxi batean, inorekin kontatu gabe. Eta gero, jarrik nahiko dut hemen edo Gernikan edo ez dakinun leihatila bat galdetzeko haber zer egin dezakegun Busturialdean. Hori ez da bidea. Eskualde garapena behetik hasi behar da. Aldundiaren plana izan beharko dela bertako eragileek egindako diagnosia eta proposamenak onartu eta diruz lagundu. Hori da beraien lana, besterik ez. Eta ez orain arte bezala oztopoa jartzea. Bizkaia eraldatu behar dugu, eraldatzera goaz. Nahiko dugu, 35 urte aginte jeltzailea jasatzeaz naskatuta gaude. Bizkaia berria eraiki behar dugu. Eta Bizkaia berri horren oinarria eskualdeak dira. Eta eskualdeaz hitz egiten dugunean ez dira, orain hauteskundetarako hori dauden lau eremu horiek ez dira eskualdeak. Eskualdeak esaten dugunean dira jatorrizko eskualdeak Bizkaia anitza sortzen dutena. Atzo Barakaldon egon nintzen Josurekin,
Eta berak esaten zuen, Bermeotik Barakaldora, Durangotik Karrantzaraino. Oso eskualde ezberdinak osatzen dutela Bizkaian, eta horrela da. Baina aniztasun horrek ematen dio aberastasuna Bizkaiari. Eta noski, Busturialderako balio duena, behar bada ez du balio, ezkerralderako. Horregatik ez da behar diseinuzko garapena edo proposamenak. Hemen egin zuten moduan Urdaibaiko Guggenheim proposamenarekin, eskerrak badirudi oraindik dagoela hor aparkatuta eta espero dugu inoiz ez egitea. Hori egiten dute inorekin kontatu gabe. Babesturiko eremuak zapustu arren, bulego batean asmaturiko proposamena ez dugu nahi. Tokiko garapena behar da, baina bertako errealitateari loturiko garapen integrala. Hori da bultzatu behar dena, hori da zuen eredua, eta hori da EH Bildutik Bizkaia osoan bultzatu nahi dugun garapen eredua. Euskal Herria Bildu osatzen dugun emakume eta gizonentzat, gardentasuna eta zintzotasuna dira herrigintzaren derrigorrezko oinarriak. Kontu argiak, tramparik gabe, txantxullorik gabe. Bizkaian eta Euskal Herri osoan alfombrak, altxatu eta lehioak irikitzen ari gara. Eta haserre daude. Haserre daude ez dutelako entzun nahi, ustelkeria ez dela bakarrik Madrilen gertatzen. Ez dela bakarrik Peperen kontua ez. Ustelkeria dago Bizkaian. Bizkaian dago Karrantzaminda, Aronsotegi, Leioako Pinosolo, Bakio eta Barluze bat. Eta guzti horietan jeltzaileen izen abizenak. Gaur bertan atera da, Bizkaiko Aldundiak Abidite proiektuari emandako diru laguntzak ilegalak direla Europako legediaren arabera. Baina jeltzailei berdin zaie, ziur bihar berriro Rementeria jauna aterako dela esanez, nazioarteko enpresei pizgarri fiskalak emango dizkiela. Ez daukate lotsarik. Jokatzen dute guztion diruarekin gutxi batzuen interesak babesteko. Iberdrola, Petronor, BBVA eta eraikuntza enpresa handienen mesedetan eraiki dute Bizkaia. Etekin, sozialgabeko makroazpiegitura dira nagusi. Hor dago, Supersur edo BEK. Bakarrik zorra, dirua kostatzen zaigu, inok ez dut erabiltzen, baina berdin du. Horiek izan dira herrialde honetan inbertsiorik handienak. Porlana eta prebenda fiskalak ipini dituzte garapenaren erdigunean. Eta EH Bildu argi dauka. Guretzat laguntzoena, eliteena eta enpresa handien interesen gainetik, bizkaitar guztion behar izanak ipini behar ditugu. Pertsonak jarriko ditugu politiken erdian, baina pertsonak esaten dugunean ez da Eusko Jaurlaritzak duen leloa. Guk pertsonak esaten dugunean, pertsona horiek izen, abizenak eta bizitza dute. Eta guk erdian jarriko dugu pertsonen bizitza duina. Hori da bermatu behar duguna. Guztiok bizitza duina izateko, baliabideak bermatuta izateko. Horrezagatik, gure leloan jartzen dugu bizkaitarrok garaile. Guztiontzako Bizkaia berria eraiki nahi dugulako. Bizkaia lehentasunak aldatu behar ditugu, argi eta garbi. Makroazpiegituren ordez, natur baliabideak babestu behar ditugu. Eta horretan ere, EH Bildu, Busturialdeko EH Bildu eredua izan da. Hor daukagu Busturialdeko Ur-Partzuergoaren kudeaketa eredua. Bilbao, Bizkaia Ur-Partzuergoa da handiena. Busturialdekoa txikia, baina bere txikitasunetik ondo azaldu du zer den kudeaketa gardena. Eta Bilbao Bizkaia Ur-Partzuergoaren jarduera beti azpikontratazioen bidez egiten den bitartean, hemen publifikaziorako bidea iriki da eta sendotzen da. Diru publikoarekin hemen jarduera publikoa eta gardena. Langile publikoak kontratatzen dira eta ez azpikontrataturiko lan baldintzen kaskarrak babestea Bilbao Bizkaia Ur-Partzuergoak egiten duten moduan. EH Bilduren eredua, EAJaren ereduaren aurrez aurre. Busturin oso ondo ezagutzen dituzue bi eredua horiek. Eta oraingo erronka zein da? Oraingo erronka da Bizkaia osora zabaltzea EH Bilduren kudeaketa eredua eta norabide aldaketa. Hori da maiatzaren 24an daukagu erronkarik handiena. Orain arte bultzaturiko aldaketak sendotu, Busturin bezala, hemen EH Bildu jarraitu, sendotu, eta aldaketa haizea Bizkaiko bazter guztietara ailegatzea. Badakigu ez dela erreza,
Urte asko direla eredu zaharkituaren jaunda jabe izan direla Bizkaian. Baina gero eta jende gehiago konturatzen ari da nora eramaten gaituen EAJaren ereduak. Gero eta pobrezia gehiago, gero eta langabezi tasa handiagoa, gero eta haustura sozial handiagoa. Aberatsagoak dira Bizkaian eta pobreak pobreagoak. Eta hori EAJaren politikai esker. Gero eta desoreka handiagoa dago eskualdeen artean. Bizkaia irauli behar dugu, guztiontzako Bizkaia berria eraikitzeko. Herriz herri, eskualdez eskualde, Bizkaia gorri, berde, morea eta larandia eraikitzera goaz. Berdea, naturarekiko errespetuan oinarrituriko garapena bultzatzeko. Gorria, langileen eta baztertuen eskubideen alde borrokatzeko. Morea, emakumeen eskubideak bermatzeko. Eta laranja, askatasunaren kolorea marrasteko. EH Bilduri emandako bozken bidez, maiatzaren 24an kolore anitzeko Bizkaia eramango dugu Aldundiari. Gogoa daukagu eta daukagun onena ematera batoz. Zuekin, guztiokin batera, lortuko dugu. Gora Bizkaia, gorri, berde, morea eta laranja! Gora! Gora Euskal Herria Bildu! Gora! Eta hori Busturiko hautagaiek gure herri programaren ildo nagusiak zeintzuk diren azalduko dotzuez labur bada ere. Kudaketa. Herritarrak alkate izateko lehen urratsa lana ordaindu barik izatea da. Burokrazia baztertuz, auzolana bilatuz eta zerbitzu publikoak ez privatizatuz. Gure udal gobernun inor ez du soldatari jasoko. Sonia. Parte hartzen buruz. Herritarren alde, baina herritarrekaz engo gulan. Betik gora, gure demokrazia parte hartzea delako. Bueno, kirol arloan esan behar dugu, herritar askoren lanari esker, Busturi oso osasuntsu dagoela. Konpromiso ekonomikoa handia izan arren, kirola bultzatzen jarraituko dugu, eta kirolaren inguruan doazen beste arlo batzuk ere kontutan hartuz, ingurune naturalak, osasuna, euskara eta kultura uztartuz. Kirola egunerako bizitza sozialean integratu. Euskal selekzioak ere aldarrikatuko ditugu. Eta beste herri batzuei ere urteroko gastuetan parte hartzea eskatuko dizkiegu. Hezkuntza, elkarlanaren bidez, hezkuntzaren egoera aztertu, adostu eta helburuak zehaztu. Lomceari ez, euskal kurrikuluma bai. Emakumeen arloan, udal politika blaitu, ideologia feministaz, emakumeo bazterkeria ageriak jarriz. Nagusia jende sensiblea denenez, ezinbestekoa da, beraien egoera eta bizi baldintzak ondo ezagutzea, eta horrela daukaten arazoei aurre egiteko konponbidea jarri. Baita ere ikusten dugu nagusian parte hartzea bizitza sozialean ahalik eta gehien bultzatu behar dela, zeren beraien gandik zer ikasi asko daukagu eta. Bueno, kulturan, gure programan agertzen den modu da, kultur batzordie berriro berrantolatu edo berraztertu egin behar dugu, helburuak zehaztu egin behar dugu, funtzionamendu begiratu egin behar dugu, eta apurbet kultur arloko plangintza bat egin behar dugu, beti kontutan hartuz euskal kultura, euskera, emakume parte hartzie, eta sormena eta aniztasun kulturala. Gero, honetatik aparte be, memoria historikoa eta ondare etnografika eta arkitektonikoa be uste dugu sartu behar dizela kulturaren barruen. Eta gero tokatu jarro bai pizkatxo bat komentatzie, euskera arluen gure programan agertzen dizen helburu nagusize, eta hor ikusten dugu euskera arluen euskaldunok euskeraz bizitzeko bitartekoak ipini behar dugu zela, eta gero beste alde batetik euskaldunei erraztasunak emon, oinarte egitan modure, euskera klasiek antolatuz edo diruz lagunduz, beste batzuk kanpuen ikasten da belako. Zaborra eta energiari dagokionez, gehiago berrebili behar dela uste dugu.
beste herri batzuetako alternatibak ezagutu eta aztertuko ditugu. Gure jarrera frackingaren aurkakoa izango da. Eta gaza eta zuntz optikoa herrira heltzeko enpresei erreztasunak eskainiko dizkiegu lanak egiterakoan. Sozioekonomia. Elikadura burujabetza, basogintza sustengarria, bertoko ekonomia sortu, bertoko baliabideak aprobetxatuz, azken finean, biosfera erreserban bezi gara. Merkataritza txikia eta industria sostengarria bultzatu. Aniztasuna. Gure ustez, udala alegindu behar da, erlegio ezberdinen guztiak izan daitezen eskubide berdinak. Beraien kultura errespetatuz eta xenofobia jarrerak baztertuz. Memoria, uste dugu dela tresna bat berriro injustiziarik ez gertatzeko eta zentzu horretan jarraituko dugu. Hau da, memoria historikoaren ezagutza bultzatuz eta fasismoak Euskal Herrian egindako kalteak ezagutzera emanez. Alkategaia, zeuentzako, danontzako ezaguna, hitza hartungo dago. Bueno, arratsalde honetan hori, zapaldu duzti zati bet, betzatzen dutan lopendun garela lehenengo partien zorizionez gure presuen buruz sartzen aipamen bat, eta ze pasadan egunotan hori ez da nahiko, betzatzen dutan landa guzti ondo monitxekela gure udar ez dugu urrengo autoskundietan hemen egoti eta, bueno, arronda guzti petzen dugu, ez? Eta, bueno, bai, dakizu modu marriro euskertzen, aurkezten, zoen bildun bitartez, lehen EAGaz, ANV gure taldigaz izen zen, Burturiko alkaterako, eta, bueno, ondo esan da, kristonako zubertideko petzate bat horrako talde derragaz presentatie, jenti oso ondo prestata dauena, eta ganera, euren lana amaitxute gero, udalera etorteko prest dauzena lan egiten, ez beste batzu moduen, diruen trukez eurok ez dugu kobrako ezebe naiz eta batzarretara joan, eta beste batzuk enkanbio etorko direz, edo gure dugu etorri diruen truke, eta beste prebenda batzun bitartez bai, ez? Eta ez hori bakarrik, ondo esan da ez dakiz etarako datozen ederatzera batzuk, berton bezpa dire bizi, ez? Azken baten, batzuk harreko erregan bestien bat zornotzan, ez dakiz helburudekin eureko netorteko, ez? Alanda guzti bine petzan duzu hori argideko zuela, zetarako gatozen gu edo zetarako datozen eureko asko hori bestan gero horren buruz berba. Eta barriro dinot, pentsatzen dutela, Busturireko edo Busturitzarran alde lan etxeko hemen udaletzien talderik onena bihurtu dugula, dekogun jentiegaz, jenti onduen prestata dagoena ez. Eta esan dut zuen bakotzak zelan edo zeharrotan biden lanik gehizen, edo zeretan dedikatuak izen eurek. Baina bai dauz beste ose batzuk edo beste arro batzuk, jode, oin ipini guzti argizeta eskontu guzti bizperri. Busturitzako oso importantit izena ez, adibidez, errekak zelan deko guzen azpen zatibet eta San Kristobaleko aldie bai, zelako arazuk egon diezen lehen inoiz jenti hildabe bai, uroldiekaz, eta onio konpuntu barita zela eta bueno, pentsatzen dut, ez dala inbertitzen diruneiko horretan, edo hor lotu zen, politikoki esalako interesatzen suposatzen dut, poterien egon zienak, edo uran, edo, azken baten eusko jarraitzan eta dituta zinuen, ez. Beste alde batetik, bai dagoz, beste arlo batzuk, San Kristobaletik maizaganea duen espaloie, edo rotondie, bardin, loturi izena, gura guizen dauelako PNV-ko alkatetza edo herrizetan, poderidekien herrizetan antxein berti du, ez? Lehen izen bazan Arrigorriaga, PSOE Gonzalako Arrigorriaga, PNV-teko zen lekuetan, ez? Por ejemplo, hemen Getxon edo Gipuzkoan beste aldek antzien, ez?
Alan da guzti behin ikuste dut, hortik aparte, horren gauza guztizena antzatik aparte, kalterik handizena dekogune Busturin edo necesidadrik handizena da gure gaztien emigrazioa. Azkematen, emigranti dauz pilo bat, urtaro gaztiek Busturitzik alde, bueno, pilo bat edo, azken urtietan pilo bat iez, urtero alde itzen dugunak emetik ez tekelak emetik etxe bizitzarik, etxe bizitza sozialik edo etxe bizitza erosteko be, duintasun bategaz eta presio espekulazio batetik kanpo dauzenak, ez? Orduen pentsatzen dut hori be kristonako arloen potenti dela, dago hor erdibidien, bebai hor pentsatzen dugu PNV-ko Eusko Jaurlaritzatik boikota putxu betetzen beran udaletxe iztalako, beste leku batzuetan, egin dugu ezitzeliko inbertsinuek, egin dugu etxe bizitza bierrezti zen lekuen, eta utxita ozenako nino, eta hori dauz, ez da moduen. Nabarrezera joaten, zelan dauz etxe batzuk egin, oen dela 8 urte gutxi gara bera, eta okupabarik saldu eziene, eta oen alokailu sozialen emoten, ez? Oso ondo dau, berantzako eta beste batzentzako fenomeno dator, baina, segun zerritan, etxen da hori esfuerzue euren aldetik edo ez, guri todo lo contrario, ez? Horregatik, alegindu bigara, ez gu zuepe bai alegindu izarie, zuen lanagaz eta zuen botuagaz, lortzen, alde batetik, udaletzi lortzen, baina beste alde batetik, bai diputazioa lortzen, ez dugu astu bide sobre zurize, sobre sepia edo ez da zelan beren kolorie, bize bota bidugu zela EH Bildura, ze lortu bidugu aldatzie Bizkaien diputazioen eta Busturien udaletzie segitzie beronegaz, segitzie martxan deko guzen proiektu guztizekaz, oin arte, adibidez, oso zidaruetan badekizue zelan deko guzen, eguneko 70 reservata, derrigorrez, izenbidizenak babes ofizialeko etziek, ez? Ni suposatzen dut, PNV etorko balitzeke hori zakontik hartzera botako lekela, ez dut zora interesaten, klaro. Orduen, horretana lortzeko, danoken bidugu lan errezentzako, ez gu bakarrik gu prez gauz, baina momentu horretan zuepe bai, zuepe bai, lortzen boto txukortik eta animaten jentie boskatzeko, lortzeko udaletzi eta diputazio gizek. Eta besterik barik eta laburra izan da. Ez duzu pentsatu, baduzu txapi emongo dugu leheran artien, honek ez du iratzen askorik. Eta, eskerrik asko da hori etortiarren. Besterik barik. Hau onaino amaitzude, Andonik esan daben moduen, eskerrik asko danari etortiarren, baina etxera joan baino harinau, geuza bi gogoratu bitzu eguz. Bata, badakizue kanpaina elektorala barikun amaitzuten da, eta Busturin amaitzuko gu poteo batekin. Biluntzeko 8 hasiko da Altamiran, gero San Kristobalera joango gara, eta gero amaitzuko gu aspen da gaina pintxo jateko egongo diez. Eta bien bitartien, kampaina segitzen dago aurrera, Andonik anima zaituzten modure, zeuek danak lortu hortik botoa konbentzidu jentie EH Bilduren programa hobiena dalako Busturiantzako eta kandidatura honeaz, Busturiarrok garaile. Eskerrik asko.